Zatoz lagun kantari, izan gaur abeslari. Kantari zuekin, abestu gurekin, euskaraz ametxein. Kaixo, Kaixo! zehaztasuna goizetik, Bai, eguna energiakin hasi bier da, behintzat. Bai. Gainera geu zapatua da, jendeak ez dakit noiz ikusiko dauena, baina gaur grabak eta eguna zapatua da, goizeko amabisak eta gustua emateu online astea. Bai, behintzat hori, ez dakit, energia positiboakin, girona sortzeko asmoz, ez da? Beinen aiki zabaleta, nungo asa. Esan dozun bezala, Beñatari Zabaletanaz, eta Atxabaltarranaz, Aretxabaletakoan, Gipuzkoan galduta dauen herri txikitxo batekoa. Bai, hor, Arrasate onduen, herri txikitxo bat, baina, xarma asko daukon herri bat bai, eta horitxe, ez dakit zer eixo, zapieten, 26 urte daukot. Ez dakit hori. 27. Hogeita zazpi. Zer zara, 87koa, 86koa? Zazpiko. Ordan, urte adin igualekoa gara. Nik agustuan betetzen dut. Niko txaila. Txailan, zuri ardo bete dozu. Kinta berinako. Bai. Baina, zer ikasi zenun batxillerado, DBH bukatuta. Bitu, nik DBH Atxabaltan bertan inauen, baina gero egia da, batxiller guaiteko Atxabaltan ez dauela aukera, ikun behar zara edo Eskoriatzara edo Arrasatera. Bai, Bergarara igual bai, baina normalien jendia juten da edo Eskoitzara edo Arrasatera, baina ni alatabe Bilbora jun nintzen, ze bertan inauen arte dramatikoan, arte esteniko musika eta dantza espezialitateko batxillerra, eta hori bukatu nauenian, claro, bertan 2 urte inauen, eta ja gisa da Atxabaltako realidadetik urruntzen hasi nintzela, eta batxiller hori indagero, aukeria suertau jaten arte dramatiko ikasketak itxeko Bilbon, dantzertin, justo lehengo promozioen gainera, gu izen ditzen, dantzerti, arte dramatiko eta dantzako goi mailako eskola hori, estrena usabien lehen promozioa. Bai, eta berriz esan izen ziren 4 urte zoragarri, eukiroan kriston suertia, klasekidez zoragarrixak eukin itxulako eurekin batera, nire askunde personala izugarrixa izen zalako, eta asko ikasteko aukeria eukin hauelako, proiektu mordo bat aurrera eraman genitxun, eta poliki bai, hasi nintzelako ikusten ez, nire bidea nundik jungo zanero, eta bai, egisa zan, izugarrizko 4 urte zoragarrixak izan ziren, hori arte dramatikoa ikasten, txikitatik jakin izan dutelako, nik artiakin relazionotako zer ingurotela, eta oso relazionota gainera ikusten ditute, antzerkixa, dantza, kantua, barruen dauketen hori ateratzeko balixo duztielako, eta nik uste nik bentsat bi erdoten zeuzetar da, ez? Badala nire kanalizatzeko forma bat. Baina, zer da zuetzat agetea? Zer galdera, zaila, zer da artea? Ez dakit. Zergaitu entzute zaitut agetea, bai, irakurtzen egona zeuri egindako entrebistiak eta agetea ikusten dut oso presente dagoela bainaten Bai, ala da. Baina zer dan artea, ez dakit jakingo nauen erantzuten. Egia da, ez dakit, artea bentsat nik perzibitzeko daukaten forma da, nire emozio eta pentsamenduak kanalizatzeko, ez, eta kanpora ateratzeko modu bat, igual, horbe bai nik badaukotelako ahulgune bat, ez, eta egisa da, kostatzen jatela igual, barnien dauketen hori kanpora ateratzia, ez, igual, konfiantza asko dauketen giro baten bakarrik usartzen nazelako igual, ez, horrelako gauzak ikera, eta orduan, artean nik erabiltzen dut hori, barruen daukoten hori dana, ateralizeteko, eta gero bai, aldaketa bat, eta aldaketa bat gizartien zein nire inguruen edo nire inguruko pertsonen ganbe, suertatzeko, azkenean ezin da ukatu, artiak eta itendan edozein ekimenek bai, badaukiela indar hori ez, gizartia aldatzeko, eta
aldaketa hori bebai nolabait bultzatzeko, eta bueno, nik hortarako erabili nahi dut nire sormenak eta egiten dutena. Lortukoten ala ez, bestakit. Baina, bueno. Baina eskok diogun bezala nik uste zuege izango duzula mundu sakrifikatu bat dela, ez? Bai, inolako zalantzarik eta ez da erresa, eta gainera askotan gero jartzen da zalantzan, ez? Hori, ikasten dienean, nolako ikasketa artistiko batzuk egiten dienean, eta berdin da, arte dramatikoa, musika, dantza ikasi da bienentzat, inkluso beste ikasketa artistiko batzuk igual ez dienak arte estenikoen mundukoak, ez? Baina animazio digitala eta lan ikasi da bienentzat eta egia da oso mundu itxiak diela, eta itxiakin esan nahi dut, txikiak izaten diela, eta baina behin sortzen da nien olako talde bat, askotan talde berdinean mugitzeko ohitura eukitzen dugu, danok daukoen joera bat dalako, eta orduan hor zure lekua topatzia eta zure bidea itia oso zaila izaten da, eta askotan, amore emuteko gogoak emuten da, ez duzula joe, nabil saiatzen eta ez dut lortzen, eta ez dut ikusten ez, bere fruituak emuten da bienik. Baina, bueno, gero uste dut hor badagoela bere xarma, ez, batien topatzen dozunean zure bidea izan leiken hori, eta azten zara ikusten, baitu, igual ez nau Netflixeko megaprodukzio baten, baina banabil nirekuak itxen eta banabil nire ahotza, ez, helarazten jendiai. Eta egisa da oso maila desberdinetakoak die, eta egisa da hor bebai ikusten dela, bakoitzak zer daukon esateko, eta ikasi itxen da aukera horreik be aprezietan. Askotan ez duela pentsetan ez, pentsatzen dugu arrakasta dela kanpo gauza bat, eta barnien arrakasta eukitzean ikustu dut desente zailagoa dela kanpuen arrakasta lortzia baino. Eta gainera, aite munduan ere, mailak daude, nik zagutzea edukitut apu bat denentatiek egiteko, baina nireze sakrifikatuena horitza gaineko lana da. Gabai, agutu asko saiatu behar direla telebistan zinema. Bai, ez dut hori esaten, baina antzekian egon behar iztea konzentratuta une ogo. Bai. Ez dago errepikapenik. Hori da zuzeneko artiek daukien zerbait ez da, dala momentuko gauza bat eta hori da lortu behar dana, ez? Momentu hori berezixa izatia aldi bakoitzian, ze gainera hori, gero, seguruenik, eman aldi bat baino gehiago ingo da, edo kontzertuak izaten bat bai kontzertu bat baino gehiago, baina kontzertu bat ikustera edo antzerki saio bat ikustera doia zenek. Momentu hortan, bizi dauiena ez bada berezia, eurak jaztauki aukera, ez badie berriz juten, hori berezitzat hartzeko. Gero igual, 15 saiotatik bakarra ateratzen da txarto, baina bakar hori ikusi dauen entzat, ja beste antzerki saio bada. Danek aldau izan da zoragarria zelako emozioa, zelako puesta en escena, eta dana ez. Baina igual, bat txartu ateradan bat hori ikusi dauen entzat, begisa da guztiz esperientzia desberdina bilakatzen dela, ez? Eta egisa da, hor zuk esan dozuna, badauela ez konzentrazio bihar hori, zure dana emate hori, eta aldidanei ematia berezitasun hori, ez? Eta saiatzia alik eta hobien itxen eta daukotzun dana ateratzen danetan, ustu inbizara danetan, eta horrek egisa da asko eskatzen dauela, eta prest egon bizarela bebai, emozionalki igual, bidaia hori itxeko, askotan ez da lerresa izaten. Eta hortza gaineko emanantzia askotan ere frustrantea ere bada. Nik berriro dioz, antzekia egin duz, eta eramateko gogorena egin zailana frustrazioa da. Bai, batez be ikusten dozunean, zuk badaukotzula zerbait emateko, baina ez tala ateratzen, ez da? Esaten dozula, igual kanpotik eta dana esaten dozu, ze ondo egon zaran, egon da superondo, ez da gizzer, baina zuk esaten dozu, ez, falta izan jako zerbait, ez? Badakit aldotela eman gehiago, badakit hobein aldotela, badakit
badaukola ondion txitsa geixa unundik hartu, ez? Eta, bai, eta zuk esatia, ez nabil heltzen. Eta bai, egisa da, eta hori kudeatzeko ez dala erresa, zuk esan duzu bezala. Frustrazio hori sortzen da, eta gainera, sartzen bazara frustrazio hortan, eta bola onditzen juten bada, bukatu zeike matxakauta emozionalki. Niko gogoitzen, Alesteio zuzeneria dituztenean obra bat egiteko. Eta egon ginen 1000 bete ensaiatzen. Niko gogoitzen ensaioak hasi, eta hanik 4 egunetara etxera itiki eta itali esan niola. Eta utzi egin dut. Eta ez utzi, zergatik hogei oso ilun ikusten duzu, prestaketa fasean zaudete bilera lana, osea ez utzi gauzak ez dira gauetik goizera egiten. Eta begoba jabetu nintzen hori prozesua dela eta... Ba bai, eta zelako arrazoia dauketzun esan duzun hortan ez, askotan egisa da, batez be hasierako prestaketa fase horreitan eta hasierako lan horreitan, hor bai frustrazio gainera izeten dela, ez, erraldoia, ba hori ez dozulako topatzen, ez, edo ez dakitzulako nondik jo, edo ikusten dozulako galduta zauzela, eta bai, eta zuk esan duzuna, amore emateko gogoak sartzen di, ez, esaten dozulako, bai, eta guztiz ulergarrixa pentsetan jat, osea, ustot oso identifikauta sentitzen azela esan dozun hortan, ba, azkenien, badauelako faktore hori ikustian abapatian, jo, ba, igual hau ez da niretzat, edo ez dut enkajatzen hemen, hau ez da nik pentsetan hauena izango zala, ze askotan be, pentsetan da, ez da nik uste horre badauela gizartian zabalduta olako pentsamendu bat, ez, antzerki mundua edo arte munduak orokorrian, ez di exigentiak, ez da hainbesterako, osea, jartzen badiela, konparaketan, imagina, administraritza ikasi dauen bat, edo administrari lanak itxen dauen bat, edo antzerkisa itxen dauen pertsona bat, beti pentsauko da, antzerkisa itxen dauen lana errexaua dala. Ez dala hain exigentia. Bai, eta egia da nik ez da bai dago ekitza daukat jende askokin. Eta egisa da horbe bai pertsona bakoitzan arabera, asko aldatzen diela. Ni adibidez, matematikak beti imun izan jatoz ondo, ez dakit txikitatik errestasun eskukidon matematikak itxeko. Bai, ez dakit, eta sekula ez dutin laniko lan matematikak itxela zenuta, Bigei, Bai, hori, beti eukidot errastasunak, ez? Eta beti zaten dut jo, nik igual, zenbakisekin murgildutako lan baten, errastasunakin inalko nauken igual lan hori. Baina egisa da, ez dutela gure izen hortara joan, ze bat, ez dut uste ni beteko ninjunik, osea, ez dut uste, bai, egon alko nintzen igual, hilabete bat, bi hilabete urte bat, lanien hortan, baina egisa da azkenian monotonia zentzazin horrek niri adibidez gogaitu ingoz ustela, pentsatzen dutela, ez dakit, ez dut ena saiatu sekula, baina egisa da oingoz, enauela erakartzen saiatzeko moduan. Baina gero igual arte munduakin eta antzerkixakin edo musikakin relazionautakoa, asko guai pentsatzen da biedala errexaua, baina nik hori bentan zalantzan jarri neike. Ze imaginau pertsona superlotzatixa dan batei, zelako esfortzua eskatu aldotzan, oholtza baten gainera igotzia, jenda horrian egotera, jendian begiradak zugan da zela sentitzia, presiño hori dana, ez? Benga, ondo inbiot, ze gainera nire lanan arabera bestien lanabe bai moldatzen da. Orduan, bada gauza bat eta igual kritika bat ez nik itxen dutena, askotan artiak gutxi esten diela, exigentzia gutxia eukiko bazabien moruen, eta, nik uste hori hausnartzekoa dela, ez? Eta igual bakoitzak etxien pentsau bidau, ez? Hausartuko nintzen ni oholtza baten gainera igotzera eta jendian aurrian emanaldi oso bat aurrera eramatera? Zenik badakit jende askok ez zentz esango zauela zuzenien. Baina, esaten da, lotxa indaga falta, hortezak lotxa, baina nik uste pentsatzen egonez, baina
azken asteotan lotxa baino ez dira izango norberak dituen konplejoak. Izan leike be bai. Ba, izan leike ez hori esaten do, oza, lehen komentu goten moduan, ez da erraza jendian begirada zugan eukitzia, ez? Ze bapatien, hor, bazuk esan duzuna, konplejuak eta inseguridadenak azaleratu itxen die, ez? Nik sentitzen badot, ez dakit, nire izkerrak oso handixak diela, bapatien, oholtza baten gainien banau eta frakamotx batzuk eukitzen bot jantzita, jo, ba, nik ja etxetik ekartzen duten motxila hortan, eukitzen bot pentsamendua ez, nire izkerrak handixak die, 200 pertsona goten badia ikusten, hasiko naz pentsatzen, ostra, 200 pertsonek ikusi dauen nire izterra ondixak. Ze pentsauko dauen niria, ez? Horbe, bada, ba, hori, ez? Autoestimuan lanketa bat, eta autoirudixan maitatze prozesu bat inbiarra, ez dana bape erresa, eta hor gainera danok eukitzen duelako gora berak, nil helena, hori, batzutan izpiluan behiratzen garela, eta esaten duela, eske enaz ikusten, ez? Enaz ni, enaz identifikatzen izpiluan ikusten duten islada honekin. Eta, ez da erresa, eta holtza baten gainien, ba, klaro, sentitzen dozu, imaginauzu, egoera hortan bazaz, eta sentitzia, kanpo begirada horreik danak, ba hori, eta zuk sentitzia epaitzen da bizela, ez? Eta gero segurenik ez diela egongo epaitzen, eta saiatuko diela eurako bai, obraz gozatzen alik eta gehien, baina hor gure buruak egia da gure kontrain aldauela, eta ez da samurra. Beste gai bat, atera nahi nuen, antzekin minutuk, zagatzen beste, ez egiten da, zehore poleta, oso noatogeak, oso tio buenoak, sakao. Baina, emanaldi batean, osea, obra batean, emanaldi guztiak, nahiz eta gidoi berdin eduki, ez dira berdin ateratzen. Ez, eta naizta saiatu berdin egiten, sekula ez da izango berdina, ze testu ingurua aldatu egiten da. Egun desberdin bat da, ordu desberdin bat, jende desberdina dago ikusten, orduan, ja jendeak sortzen dauen giro hori, eta jendeak igual transmititu aldauen gertutasun edo berotasun hori, guztiz desberdina da saio batetik bestera, naiz ta jarraian izan biak gainera, igual atzalde baten bi saio emanaldi bat abestia eta gero, baina guztiz aldatzen da, eta nik uste horrek badauko la xarma, ez? Bakoitzak ahalbidetzen dauela, konexio berezi bat itxen, eta zerbait momentukoa dana. Momentu hori bizitzen ez da bienak, sekula ez da biziko momentuari. Antzeko zerbait, igual bai, baina ez da berdina izango. Eta, baina honik hori alderatzen dut adibidez, kantu bat, imaginau, bai? Zuk pentsatzen duzu kantu bat, ez dakit, okurritzen bat edo zein, Izaroren Paris, imaginatu. Kantu hori zuk entzuten duzu orain hemen, eta kantu horrek sentiaraziko dutzu gauza bat, baina egun baten goibeltxu hau zauzela, edo tristetxu hau zauzela, eta kantu hori guztiz aldatzen da, eta ez kantu aldatu dalako, zu aldatu zarelako, zu jasotzaile bezala, ez? Aldatu zarelako edo momentu hortan desberdin zauzelako. Eta hori antzerkisekin berdina pasatzen da, momentu danak desberdintzen die, bai aktoriak desberdin egongo dielako, eta ikusliak bai desberdin egongo dielako. Zer izan zen zueleneko emanaldia edo holtza zapaldu zenuen. Gogogatzen bat. A ber, bai, ez da, hau esan biotera justo da, ez profesionalki, baina egia da justo, nik Kurtzebarri eskolan ikasi nagoen Atxabaltan, eta 5 urteko gelan, ohitura bezala eta ondion jarraitzen da iten, 5 urteko gelakuek iten daue zirkua. Eta zirkua da, emanaldi bat gero gainera gurasoen aurrien itxen dana, eskolakuen aurrien itxen dana, oza da, 5 urtekoak eta dauz indartsuak, ekilibristak, domatzaileak, malabaristak, oza, danetarik. Eta hori esker gogoratzen dut argazkixak daukot ondio, zirkua, ni egon nintzela gainera aurkezle bezala, nik inauen zirkuan aurkezle. Eta, bai, esango nuke hori dela daukoten lehen oroitzapena olako zeozer ikiana. Gero bai, badaukot argazkixak, igual, udalekutako azken emanaldixak, eta olako gauzak, edo eskolan bertan bebai ez, olako dantzaren bat inizen duena.
Baina, bueno, lan antzerki formatuan antzekuena indako lehengo gauza, esango neuke hori dela, eta bebitu, bada adibidez, Kurtzebarri eskolan egon garen danok esan aldoen zozer, eta segurenik danok gogoratzen duen zozer. Zer danek bertan ikasi duenek danek esango daue, ni izen nintzen lehoia, ni izen nintzen domadoria, ni izen nintzen ekilibrista, nik itxen hauen musikarixak bai eusen, alan tambor batzukin eta txindatak eta hori, bakoitzak gogoratzen dago gainera, bada oroitzapen politx bat lortu izen duena sortzia, ez? Bertan ikasi duenok eta 5 urteko gelan bertan egon gitzenok. Ze bonito, txikitatik behinei, hasi zen munduan, aupegia zauzen. Bai, txikitatik eta hori, antzerkiakin, musikakin, dantzakin, beti, txikitatik sentitu dute konexin hori eta nigan zozer berezixa sortzen zauela horrek beste gauzek ez zauena sortzen. Eta bitu, marraztiakin bebai euki izan dut konexin hori, baina gero deskubriru dut. Nire marrazkixak ez dien munduko politxenak. Nire ustez, igual beste norbaitek ikusten dut, eta zaten da, guala, ez da politxa. Nire ustez, ez dien, enaz oso abila, esango. Baina, bai, txikitatik, eta agia da txikitatik idaztiakin bebai eukidote konexin oso ondixa, eta txikitatik hasi nintzen nire kantuak sortzen, gogoratzen dut nire lehenengo kantua, ez dakit 5-6 urtekin idatziko nauen, gainera idatzen nauen gazteleraz, nik adin horrekin gaztelera enauenian kontroletan ezedez, baina bai, eta handion kantu hori gordeta dauket, bai, eta txarna da badakitzete, eske, da kantu bat markau ninduna. Badako ezen bugua. Oi, zela zan, itxoin. Lazan, Esango neuke, eske ez dut gogoratzen eta gixan, eske itxenabil letra nire buruan repasatzen zein izan alzan titulua, eta ez dakiz zeba, pentsatzen do, titula zela Me Gusta. Me Gusta bi hitzorrek. Bai, eske esan duten ezala zan, gazteleraz, nik gaztelera ez naunian hitzaiten sekula, zen nire testu inguru dan euskalduna zan, etxien euskaraz, lagunekin euskaraz, eskolan euskaraz, nik dan itxen hauen euskaraz, baina lata be, kantua gazteleraz sortu neuen. Orduan, ezen muguakin zalantza dugunez, nahiz eta seguru ezen mugu hori dala, esango estazu gogoratzen baza, abesti horretako esaldi bat. Bai, klaro, eske abestia gogoratzen dut osorik, esango notzun isa, zeratik bukaerara, Baina bai, gainera, beti izaten dut, da kantu bat, Patito Feo telesaia gogoratzen duzu hau neska beta aurreko duna, eta da kantu bat, enkajau alko zauena serie horretan, superondo, daukon letra motagatik ikusten da, ume batek idatzen daukon letra badala, sakontasun larrei ez daukon letra bada, bintzat, ointxe itxen duten kantuekin konparauta, nada que ver, baina, bai, bitu, adibidez estribilloan, hola, esate zen, bale, hau da, pequeño inciso, parentesi bat, bale? Baina, bai, eta gixara gogoratzen dut, gordeta daukot kantu hori, eta ez dakit, beti eukiko gordeta, zen ikustat, izen zan lehenengo kantua idatzi nahuena, eta horratik gogoratzen dut igual hain ondo. Bueno, estribilloak hola esate zaben, El espacio sobre mí, el infierno por ahí, mis amigos están aquí, no sé cómo lo sabré, pero mucho viviré, lo sé. Hori zan estribilloa, imaginau. Doinuta dara. Bai, eta eske kantu osua, goitik bera doinuak intadana. Bai. Gainera, nik flipau nik gauza bat 5 urte zenituen, edo 6. Bai, holakoren bat. Zure testu ingugu dena, euskalduna. Eta estribillo bai, astra, ez bat, como el infierno, bezala, Bai, baina gainera hori esaten dutena, ez dauko holan zentzu bestalarri, ez? Esaten dut, el espacio sobre mí, el infierno por ahí.
Zer esan nahi dut horrekin? Ba, ez dakit. Dena, Bai. aizko dauka esateko, edo... Bai, gaur egun nik eman aldotzat interpretazio bat. Bere garaixen zer esan nahi nagoen horrekin, ez daukat ideia, ez? Baina bai, eta bada kuriosoa eta gero be hori ba, ikusten da ez, evoluzioa, ba hori ez, nire letrak itxerako orduen be bai, ba, zela aldatu dan, ez, ba, igual, musika ulertzeko daukoten era, kantuen letrak ulertzeko daukoten forma, zela aldatu dan, eta... Bai, eta lata be esaten dute, osea, naiztan niri gaur egun lotza apur bat emoten duzten kantu hori, egixara kriston karinua dutzetela, eta... Ez dakit, igual noiz baita animetan az grabatzera bakarrik eukitiarren grabatuta kantu hori ez, eta esateko jo behitu, hau da, inauen lehenengo goza musikan. Hori galdetu behar nizu, orain zebetan guzteuko jatzun, etokizun batian kantu hori grabatu eta argitaratzea. A ber, argitaratzea bezain beste, ez dakit. Grabatzea, segurenik, bai, ze gainera, esaten dut, ozan, ustez da, kantu bat nire buruan, pasatze jat, kantuak sortzen dutenean ja nire buruan aztenaz imaginatzen, eta ingo nauen olako estenaratze bat, eta bideoklipa izango zan nolan, oza, ja nire buruan aztenaz makinaria dana martxan jartzen soinu honek, eukiko zauen efektu honek, ez dakiz zer, eta bada kantu bat nik imaginatzen dutena oso disfrutoia izango zana, ez hori bazkenean umiendako kantu bat izango zalako, eta orduan oso bizi imaginatzen dut, eta bai gustauko gaten, argitaratzia bezain beste, ba ez dakit, egixara bebai badagoela hor lotza puntu hori bebai, ez? Azken izatezela, hau idatzi nauen nik. Ba, ez, bai. Baina, bueno, grabatzera animatziona, segurenik bai. Gero urtengo dan ala ez dakit egia danik be, gauza de xente ditxu dala ja argitaratu nahi ditxu danak, oin ja nausixagoa nazenian sortutakoak. Baina, bueno, txikitako kantu pare bat edo hiru, baditxut hor. Baditxut, grabauko ten ala ez, ba ez dakit esaten. Ez diten mogalma gauza bat ikusteko lasai zuk konponduko da zudena diskaren bat atera duzu, edo ez? Bale, ez dut diskarik atera, egia da bai, duela 2 urte ja. Bai, 2022an, atera nauen nire lehenengo kanta, dagoela plataforma danetan, promozio itxeko aprobetxatzen dut. Bai, Spotifyen, YouTubeen be bai dau, kantua Perdón deitzen da, gazteleraz, eta bitu horbe zalantza eukin hauen, gazteleraz, aber gure nauen nire lehenengo kantua gazteleraz izetiala ez, baina egia da, kantua hau sortu nauen, nire ama 2008an hil zan, eta berai eskainitako... Lasai. Nire amalau. Eta hor, nik idatzi nauen kantu hau, behin etxian nire gela txukuntzen den bilela, topo nobelako gutun bat idatzi notzena nire amai. Eta kontua da, ni oso gutxi azerretzen zen pertsona bat naz, baina azerretzen azenean, azerretzenaz 100%. Osea, azerretzenaz oso fuerte eta injarra hotik juten jat, eta esaten ditut, gauza asko gero benetan pentsatzen ez dutenak, eta damutu itxenaz esaten duten gauza askona. Eta gutun hori izan nire amai barkamen kanta bat. Bertan, hori, esango notzen edozein barbaridade, eta idatzi notzen gutun hori barkamen askatzeko eta asko itxen hauen, ez hori, azerretzen itzen nian berakin eta dana, gero idazten notzen gutun bat, eta izten notzen hoe gainien berak irakurtzeko. Eta karta hori, izen dauztot, bakarnetakoa gero berak buelta hau induztena. Itxizauen gero berriroen iroien, eta hori naukon gordeta, eta topa hau batien esan hauen, hau da, esan hauen eske hau da. Eta orduan hortik hasi nintzen sortzen kantua, Perdón deitzen dana, ez? Hori azkenean gutun hori zalako, ez? Barkamen eske bat, eta kantu honekin gure notzan azken barkamen bat eskatu, ez? Eta bebai eskertza gizara igual, berak eskeni eta emonduztan danagatik. Eta ez dakit, niretako oso kantu berezia zan, eta horretik esan hauen bitu, gazteleraz urten da eta gazteleraz izango da. Bitu, igual hemen atxabaltako testu inguruan, Euskadi mailan, Euskal Herri mailan, euskaraz izetia komenigarrixagoa izan leike? Ba, igual bai. Baina kantu hau gazteleraz urten bada, zozegatik urten da gazteleraz, ez dut hizkuntza muga bat bilakatu bihar.
eta horregatik hori kantu hori oso... Sekula. Eta horregatik kantu hori niretzat oso berezixa da, argi eukin hauen, zori baino lehen hau banauzkon kantuak konposatuta, baina argi eukin hauen hori izen bizala lehenengo kantua. Nire lehenengo kantua hori izatia nahi nauen. Bazaukon mezuagatik, eta niretzako bebai lehen esan duten bezala, kanalizatu alizeteko barne emozio hori. Eta, bueno, nik esango nuke harrera nahiko politxeuk izagoela, batez berrixan eta nirama ezagutzen zabienekin, harrera super politxeuk izagoen. Eta, bueno, oin gozoso pozik. Oin badauzkote beste kantu batzuk, ja gainera hilebete hontan edo urrengoan aterako daia nire urrengo kantua. Egisa da 2 urte pasau diela bestetik, baina bueno, oinguan ja beste ideia batekin, beste kontzeptu bat. Bueno, banabil hortan lanien eta desiatzen nago, de hecho, hau ateratzeko, hori dalako, beinaten beste aurpegi bat erakustia. Eta kontzertuak? Kontzertuak, beira, beinat bezala ez dute kontzerturik eman, izugarri guztauko jaten, ze gainera lehen esan dutzutena, badakit zer gauza ingo nauen, zelan guztauko jaten, argiztapena, edo keia, edo koreografixak, inkluso, ez? Baina oingo zer izan ez dutela aukera ikeuki. Bai indotena da, lagun batekin kontzertu akustiko batzuk egiten ditugu, berak gitarra oso ondo jotzen dauelako, eta Arrasateko taberna baten inalizen gauen kontzertu bat, oindala, bueno, azaruen ezen nuen, oindala gutxi, ja, urte erdi baina bia pasau da. Baina, ez da gizan nire buruan zan oindala gutxi. Baina, bueno, eta ontxe da partera berriro gure guazi eta gure kalien jo, gure, bari, jendiak gu entzutia, ez? Egisa da, ez diela gure kantu propioekin izango, coverrekin izango dela horrek kontu danak. Bueno, nire kantua bai jotzen dugu, baina hori da kantu propio bakarra. Eta beste denak coverrak die, baina bueno, horrei be, niri asko gustatzen gara. Azkenean ni musikara engantxo nintzen bestien kantuak entzuten, eta asko disfrutatzen duten zozer da. Orduan, bueno, oin uda partera gure guazi kontzertutxoak emuten, alik eta jende geixen gana heltzen. Eta ikustiko, aberzela doian. Musika, baina zogatik ez ditugu nahizten musika eta telebista. Guazen! Zergatik guazen? Beira, ni saiatu nintzen guazenen egoten egia da ez nagoen lortu, baina bagoazen egon nintzen. Zala... Bagoa. Hori da, izan telebista saio bat, gero bertako irabazliak guazenen papel bat lortzen zauena. Eta... hori izan zen kriston esperientzia, disfrutatu nauen pila bat, balio izan zuzten oholtza gainean bebai tablak hartzeko eta segurtasuna hartzeko, azkenean astero emanaldi bat prestatu, koreografia batekin eta batzutan karakterizazioakin eta bazan lan oso exigentia. Eta eske izugarri gustatzen jat, niri parafernalia hori dana asko gustatzen jat, eta batez be ikustia ez aukera daukotula horbe bai beste artista batzuk ezagutzeko, beste artista batzukin harremana itxeko, eta nik adibidez bagoazeko familiatik lagun zoragarriak eruen dut, bai, gaur egun izugarrizko harremana dauketena eurekin, eta, hori, eske, azaltzeko be oso zaila da, zelako, eta behitu, hastian behin bakarrik itxen gauen zozer zala, baina zelako harremana sortu aldan, azkenian nolako presio egoera baten be bai, lortzen dozulako, elkarrengan apoio bat suertatzia, eta hori izugarria. Hori dakagu esian taldeko, zurdinen taldeko bat, gure gagaian izandako sugan taldeko Maria Molantzerria, Angelaka, Kamele Lagunaga, eta profesionalez ingugatutako gune bat, ez? Zan, pasara bat, zeuzen Alex Sardui, Angela Alkain, Maria Molategi, Carmele Larrinaga, Ilenia Baglietto, Zurina aurkezle moduan, zan Xavier Saldiaz, zan izugarrizko aukera, Maria Molategi batekin abestia, bueno, justo nik enauen euki suertia Mariakin kantetako egaten tokau, Iker Bila egon zan nire dizinuan be bai. Oleako profesionalekin lanitzeko aukera ukitzia eta eurengandik be bai, aholkuak jasotia eta eurek be bai
rekonozitzia ez, igual zuk dauzkotzune indarguniak, eta venga, guazen hau esprimitzera, aldozu eman gehiago, hemen, venga, saiatuko gara, eta ingo, ez, ni banaz pertsona bat oso aurrera botatako pertsona bat, eta venga, guazen saiatzera, eta txartu urtetema da, ba, ikasiko eta horrengoan hobeto ingo, eta ez dakit, banaz, arriskatzen ez dauenak, bai, igual, ba, beti segurutik botatzen dauenak, ba, bueno, bai, hobekuntzarako igual margen gutxitxu hau dauko, aldago hobetu, baina, pausu igual txikinauak die, egisa da, arriskatzen dauenak gehi hau galdu leike, inolako zalantza barik, baina aurrera pausuak bai handixauak izen aldie, eta orduan, ba, bueno, ni banaz arriskatzian aldekoa, eta gero ba ikusiko da, zela urtetzen den. Eta zekaita tokatu zuen. Ba, kantatu nauen, danetarik. Lehengo programan Angel Alkainekin nauen, eta Europe taldean The Final Countdown abestu ginen, nolako izugarrizko peluka batekin, eta superguai, hor behitu gogoratzen dut, esan zuztien gauza bat geratu gaten supermarkauta, hasieran, batez be, lehengo estribilloa bukatu arte dolako zozer, emuten zauela, playback itxenen bilela, grabatuta eguela, eta esan joke guai, zuzeneko baten, jendeak pentsatzia, grabaketa bat dala, bai, gero egia da, zinu aurrera junala, ba, badauzela akatsak, eta... Baina, bueno, egisa da nik behi gara jortan, ba, 21 urte nitxun, eta, ba, bueno, ba, pasau di urtiak bai, eta, bueno, baina kanta honen hori, Europe, The Final Countdown, kanta honauen, Koko pelikulako Recuérdame kantua, baina euskeraz, Xabier Saldiasekin, kanta honauen bebai, Angel Alkainekin berriro, I'm Still Standing, Elton John, kanta honauen Iker Bilakin, Orekariak, kanta honauen Ilenia Baglietokin, Zombie, de Cranberry zena. Zer geixau kantau nauen... Kantau nauen Impossible, James Arthurrena. Kantau nauen Sisi Topen, Viva Las Vegas. Horrekitako dotoretzapen batzu. Saioak hauega joanela horrek exigituko du aztekoko disiplina da. Kanta berri bat ikasi, prestatu, etxaila eta irakurri, ikasi, ensaiatu, letragarik. Bai, eta hola zan, eta egia da, zaila dela konpaginatzeko igual, zure gainontzeko bizitzakin, ez da? Ze ni kasu hortan bebai ikasle nintzen, eta ba izan zan garai bat ez nauena jakin oso ondo gestionatzen, eta nire ikasketak eta nire ikaskideak albo batera itxin itxun, enauen zintzo jokatu eurekin besta, eta uste dut horbe badauketela hori ez, zeo zer egoten bada damutzen nazena, da eurekin zintzo jokatu ez izana, eta ez jakin izana bi gauzak konpaginatzen, ze euregin notzien mina, nik uste dut handixe izan zala. Eta horbe, babitu, nire akatsa ezta, eta bentsat onartzen ikase diotena, babitu, ez neuen ondoin, badakit urrengo baten ez nauela hola ningo, eta gaur egun aukeria sortatzen bajat, badakit ez nauela hola ningo. Baina egia da, bere momentuan hartu nitxun erabaki batzuk, ez zienak iguala proposenak izan. Baina bai, bazan oso exigentia, zuken jako galderan arira, ze gala bat grabatzen zan, galaz pasatzen bazauen, urrengo gunean bidaltzen zotzuen abestia, imagino, astelenetan grabatzen ziren galak, aste hartien jasotzen zauen abestia, aste azkenien ensaio, zan, dana oso segido, eta zaukotzun oso denbora gutxi ikasteko kantuak, ensaioetatik dantza, gero dantza praktika huen biozu, kantuakin batera, bazien gauza asko, aste batetik bestera itxekuak, eta hori, esan dakua, zure egunerokotasuneko bizitzakin konpaginetako oso zaila. Eta gainera, miramonera joan. Bai. Bokiak gela, jantzitek gela. Bai. Bilega, kamerinoa, platoka gauza bat batzeko. Kamerinoa berriz, grabatzen esiko gara, mosketak. Bai. Itxagon, errepikapenak. Zure txanda, 2 minutuko zerbait izango dena, bihurtzen da orduenikoa. Telebista horrela. Bai, eta gehiago bai, ordu erdi baino gehiago bai. Adibidez, Xabier Saldiasekin kokon kantua innauen nian, zenbat aldizin bierri zen hauen hasiera, ez dakit erroreren bateuen, ez dakizan nire mikrofonuakin edo zer, Bai. hasi bierri zen hauen emanaldia,
zer, 7 aldiz? Bueno, igual etzien 7 izan. Bai, Niko garatzen dut zala, azten nintzen, eta justo eskailera batzuk jeitsi behar nitxun. Azten nintzen eskailera jeisten, eltzen nintzen estenatokira, eta zaten zuztien, berriro inbierna da, berriro gora. Berriro azten nintzen, eltzen nintzen estenatokira, berriro! Eta zan, como, madre mia, ingo benguagatik. Eta, klaro, horbe zu gainera azte zara, gero zeta urduri xau jartzen, zezaten duzu, joder, eskointxe gainera, txartu urteten bajat, izango da, igual aurrekoetan ondo urtengo zan, eta errepikatzean erruz, igual derrepente txartu urteten da. Ez nauen suerte hori euki eta oso ondo urten zan. Eta eskerrak, bai, egisa da horrek begurduritasunak handitzen ditula, baina gero, kamerinuen zelako girua zaukoen guk, ze hor gingu zen lehiakide danok, eta disfrutatu itxen gaben gure artien, oso hori ateratzen genitxun argazkixak, grabatzen genitxun bidixuak, Instagramera igotzeko talan. Jolasten gauen bebai programa hortako audientziakin, ze egisa da, izugarrizko jarraitzaile pila bat zitxula programa horrek, eta jasotzen gauen euren kariñua zen izugarrixa, batien Instagramen zauzen, Club de Fans niriak. Nik esaten, zinien hasi inobez! Nire rixen bepasau zen, bagoazen agertzearira, justo Atxabaltan zauen, aur dantzarien egun ospatu zen, eta bertan zauzen, herri desberdinetako dantza eskoletako aurrak. Batien, nire sinadura jasotzeko izugarrizko kola Atxabaltan, eta nik esaten, baina zinien Atxabaltako pertsona normal bat, ez? Baina, bai, egisa da, eta badala azkenen baten, guazenek daukon indarran islada, ez? Izugarrizko mundua mugiruten dauela, eta horrek behazkenien, igertzen da, ez? Horrek gero produkzinuen badaukola berezkarixak, eta emun bierra dauela, ez? Jendiai emun bier jakola. Nabaritu zenuen aldaketarik telebistan hasi zinena esan nahi du. Zezu holtza mundutik, zatoak taula mundutik, musika mundutik, dantza mundutik, antzek girotik, baina telebista beste mundu bada. Bai, egia da, alatabe nik telebistan lehen hau parte hartutakoan nintzela, oindala, eta justo Maria Molategikin bai, kasualidadez, oindala urte asko itzen zen, Izarrak kalean... horiak galdetu, galdetu nenezu, kantu giro galdetu. Bai. Claro. Pegaba. Bai. Hartu nauen parte, Izarrak kaleanen hartu nauen parte, hor, 17 urte nituen ondion, eta kantu giron bai, zori 2015an izan zen. Bai, ondion 18 urte bete barik nituen. Eta 17 urtekin hartu nauen parte Izarrak kalean programan, eta justo nik lehenengo saioa hemen Donostin grabo nauen, eta suerti auki nauen, irabazi nauela saio hori eta finalera pasau nintzala. Gero finalian desastre bat. Nik gure nauen euskaraz kantau, eskaini zuztien kanta gaztelera zan, eta orduan okurriru jaten, ingotzat nik euskerazko berzino bat. Eta inauen, eta ensaio nauen euskeraz eta dana superondo, gero programa grabatzerakoan, hasi nintzen kantua besten gazteleraz, osorik. Eta hainbesten saiatzean euskeraz, azpin jaten letra. Eta inventau inauen, eta gisa da telebistan dela, milisegundo bateko kontu bat, nirin jaten eternua, eta nik jasan hauen jazta, hemen geratzen az. Baina jazta, gisa da, horpe bai adibidez, programortan izugarrizko familixein gauen. Eta gero kantu giron behartu nauen bi aldiz parte, Zumarragan eta Oñati. Eta horbe ez nauen euki irabazteko aukera, bixetan heldu nintzen bebai finalera, saio horreitako finalera, eta bixetan bigarren geratu nintzen. Baina, alata bebe, hor adibidez, Zurin Hidalgokin, eta Xabin Fernandez zeusen aurkezle bezala. Eta adibidez, Izarrak kalean nidakidala, okerinago, igual okerinago, baina eskoa emateko izatezak sorpresa hut. Bai. Nola ezatzen zure kasuan. Ez dakitzu zen dago gogoratzen dut. Baitu justo, batxillerra bukatu berri naukon, eta ni beti izanaz ikasle ona orokorrean, oso nota honak ateratzen ditun. Eta batxillerra bukatu berri naukon, eta nira gozuzten, venga, bixer, gonbidatuko zut gozaltzera, ospatzeko bukatu dozula, eta oso nota honak atera dozula, eta ni, estupendo, ze ondo! Eta gazimaz, urten gitzen etxetik goixien, eta zigitzen juten, gozaltzeko leku hortara.
Eta ginguzen ibiltzen, eta erbetzen ezatu zutan iramak. Osa, niramak jaso zauen dei bat, egin zauen berba, ez eta, ai, bainat, guazen diru ateratzen. Ez daukotela diru ateni, okei. Eta, jungitzen bankura. Ai, ontsa lagundu beste bankura, niriko daukotula kontuak banku desberdintzen, lagundu beste bankura, zein biot ez dakiz zer, okei. De repente, ai, ontsa paso bigare tionetik itxen ez dakiz zer, eta hartu bio txandia peluko ixerako. Ai, ontsa lagundu farmaziara, oin ez dakiz zer, kriston buelta mordo bat ematen. Eta nik zepa zeta, nik igertzen egon nirama arraro. En plan, zepa zeta gatu. Bai, klaro, zaten egon, atxik abizein, beste vuelta ematen gozaltzeko. Eta, bueno, ez hor beste kontu bada nik diabetikoa naz. Eta naukon ja insulina jarrita. Klaro, eta nik izaten, ez que gabizemen luzatzen hau, emun biuzta glukosa bajoi batek, eta gabitzen luzatu, badakitzu nik zepentzan dauen, niramak jasotako dei horreitako baten, bota zauiela lanetik. Imaginau, nire buruan nik ikusten nuen bera, aina raro, konportetan, aina raro esan hauen, bota dauen lanetik. Bota dauen lanetik telefonoz. Ez dakiz zeban nire buruak hori pentsau zauen. Eta zimaz, baina, bueno, gero ja azkenien kriston bueltak emun da gero, jungitzen ja gozaltzera, eta hangin guzen gozaltzen, eta ez dakiz zer, eta nire amak croissant bat zaukon, zer gainera nire lagun batek gogoratzen duzta, bueno, gogoratzen dut zure amak croissantak inolan. Ez da, leko detaietxo bat. Eta, zimaz, genbitzen gozaltzen eta ez dakiz zer, eta zuen gaztea jarritxak, gaztea erratixak. Eta, hor, entzuten eta ez dakiz zer, eta gaztean aztezien berbetan, bai, bueno, ontxe laiztara estrenatuko da, eta Izarra kalean, programa eta ez dakiz zer, eta nik esaten zen dira mai. Ai, ama, baita Izarra kalean, horra da, ni orkestu nintzena, ez dakiz zer bat. Eta nima, bai, eta nik bai, ez dakiz zer, eta, bueno, eta baina jaso ditugu lehenengo castingak, ez dakiz zer bat, begira, hemen jartzen dizuegu horietako bat. Eta derrepente zen nire kastina. Eta ni, ama, ninaz? Ama, eta nire ama, bai, zeizen bizarra. Eta ni, baietz, ama, ninaz? Eta nire ama, bainat ez ezantotak isa. Eta hasi nintzen momentuen kantetan berai, baietz, ama, eta demostretako nintzela, hasi nintzen kantetan, audixoko, eta zen nintzen, ama, ninaz zela. Eta derrepente irratixi ez eta, bueno, hau, bainatari zabaleta jakiteko, lehenengo lehiakidea zuzarela, ez dakiz zer, eta derrepente urten zin kabarak eta ez dakiz zer, eta klaro, eta nire lan, en plan, kriston txandal zahar batean, olako sudadera zikin batean, en plan, Eta Maria. Eta agertu zen Maria Molategi, esaten bai, nik aukeratu zaitut, ez dakiz zer, izango zara nire lehiakide, lehenengo programa hontan, ez dakiz zer, Polita. izan zen super politxa, baina egisa da, klaro, Kaotikoa. bai, super kaotiko, izan zango isa, baina gogoratzen dut super ondo eta oso oroitzapen politx bezala. Bai, gero egia da, hemos osten kristonen azukre bajoiak azkenien, zehen nauen gozaldu. Ze hortik junbiar izan nintzen etxera erropa aldatu, ez dakizen bat, eta orduan gozaldu barik eratu nintzen, eta hemos osten glusemia bajoiak, azkenien insulina ja jarri txanauko, baina bueno, gero konpondu gauen hori, eta jazta. Guan, urtzeko dirazu, mesedetxo bat eskatzen. Igual okan nagoen, baina atrápame si puede, por favor, mesedet, atrápame que estoy de capa caída. Joe, bai, bueno, ikusten dut informau zarela, bai. Bai, ni telebistan egonaz, imagina baldozun gauza danetan, egisa da igual bai izalako ningolako adin baten, bezakit, gure nagoela pro gauzak, gero ja ikusi nagoelako gauzak etziela niretzat. Eta, de hecho, gero jaso izen dut eskaintzak, telebistako programa desberdinetan, bai, parte hartzeko edo castingetara juteko eta... Miluzen egon nintzen, adibidez, lagun batekin, bai? Urrian edo egon nintzen. Aurten, Bai? denboralde honetan. Ui, igual aurrek urtian, ja, Igual haueko, jende asko pasa ezagete, ni eguneko ikusten dut, hasieratik bukaerara, melo estudio todo, baina ez zutako hartzen. Ez, baina hori eskaspaldi, bai, denboraldi honetan ez aurrekoan, oza, izango zen, 2022ko urrian, igual, bai. Hasiera. Bai, izan zen, eta hor begon nintzen, eta adibidez hor superondo zela, azkenien hor lagun batekin zoiaz, eta pasatu gaben superondo. Nire lagunak esan zuten, juntaugitzen juerga baten, antzarretan igual izan zen, antzarretan lekitxon, eta esan zuten, baina, gero eta punta un mihilu zer, animetan zare, eta ni, venga!
Eta hor jongitzen bisok, eta bai hori bain gauen kastinata, eta esan zuzkoen baiet. Eta pasau gauen superondo. Ez gauen emun un palo lagoa esaten dana, baina ondo pasau gauen. Kuriositate bat, nolakoa da biluze bateko kastin bat. Bale, hasieran bete behar duzu olako formulategi bat, ez? Eta horra eskatzen dut datuak, ez dakiz zergatik nahi duzu hartu parte, olakoak. Eta behin hori itzen da biela, gurekin adibidez WhatsAppetik jarri zien harremanetan gurekin, eta eskatu zuzkoen bideokastin bat bidaltzeko. Eta zan totalmente libre, esan zuzkoen, bai, aurkeztu behar zari zuen burua, eta esan behar duzu ez, dateko rozen hartu parte, miluzen, zan premisa bakarra. Eta orduan bagukin gauen olako bideo performance bat, miluzeko mai jokura jolasten ibiliko baginen morren, ze justo bazaukoen mai jokua. Eta nire lagunak esaten zaren, jo, baina, ezken nik galderan edanak buruz dakit, erronka gehiago bioz. Zer, jungo gare benetako miluzera. Eta orduan behiratzen gauen kamarara, eta esaten gauen. Ointxe goi ez, olakoren bat, ez dakit ez dut oso ondo ganatzen. Baina gauen hori, pasapur bat, olako performance txo bat. Ez dakit, eta gero urtetan ginen korrikan plan miluzera jungo bagitzen morren. Zenbait saio gogogatzen duzu? Zenbat saio gongitzen? Bakarra, lehenguan elimina gongitzen. Bai, horri biligitzen justu, baina egia da gonzan proba bat, bertxolarixen inguruan, horrek akabau ingin jur. Ja, izan zan ez dakit bigarren proba zan, edo lakon bat. Bai, eta, bai, lotu bizien bertxolarixak euren herrixakin. Asmatu genitzen bi. Eta, ja. Orduan, sokatzea duke, final duke. Ez, eta egia da, jo, olako gauzetan bete ezaten dut, tio, gero etxetik ikusten duten nian badakit erantzunak gauzenak, baina gero egia da hor zauzenian, ez da urtetek. Eta egizan. Bai, baina, bueno, esaten dutena, pasau gauen super ondo, mimikan proba izan zen itzela, bai, imintzioka izan zen itzela eta marrazkixena. Esan zutena, ez? Nire marrazteko trebetasunak ez dien mundu korrenak, baina ni urten nintzen, eta hor danak asmatu genitxun eskerrak. Baina bai, hori, esperientzia oso politxa. Nik beti izate dut gomendatu itxendot zera, itzela. Leheno utzi dugu zutzilek atrompame. Bai, egia da. Horiek sekulako esperientzia. Bai, baina ikusi hor bezaten dut, hori be 2015 nauen, imagino nik 2015 zen bagauzen nauen, batxillerra bukatu nauen, eta nauen izarra kalean kantu giro, Atrápame si puedes, zan como, que pesau, ya está. Eta bai, Atrápame si puedesen egia da, aste oso bateko programak grabatzen dozula, eta bueno, horbe bai, hori junitzen, 18 urte bete berri nitxula, jende helduakin, eta egia da, gauz askotan soltau nitxun izugarrizko paridak. Eta, bueno, baina politxa izan zen, egia da, oin uste dutela beste modu batera afrontauko nagoela erronka hori, baina bere momentu hori izan zen, bitu, nator hona, eta jazta, eta nator. Eta, bai, politxa izan zen bai, eta, bueno, programa gehienetan esango nuke, nitzela eliminau bat bezen lehengua, beti eliminatzen nintzen azken aurreko programa baino lehenau. Ordan igual behin nintzen lehen lengua. Ze bost lehiakidetatik eta lau pasatzen ziren azken aurrekara, igual behi. Bai, azken programan heldu nintzen semifinalera zala duelo bibin kontra. Horra heldu nintzen azken programan eta hor ja, etxi. Baina, bueno, esan dakoa, oso gustora. Zer da zuetzako goiena? Ez dakit esaten. Ezakit gauza hundirik egin duzun goiena, baina behintzen kantari. Bai, eske kantarik nire ustez goienan daukon xarman nirekin, oso berezixa da, zenik txikitan kantarin parte hartu nauen. Claro, azkenean debagoienian kantari dela urte askotatik itxen da. Eta nik hartu nauen kantariko lehengo eta bigarren edizioen parte, eta izugarrizko horretzapenak daukot, nire logelan de hecho daukot kantariko posterra, gure emanaldixen posterra. Eta da, hori, da, ni eta nire taldien izan ziren beste bikin, argazkixa dauko, eta logelan dauket. Eta orduan, hori eta urte batzuk berandu hau, aukeria eskaini zuztienean aurkezteko, ez da, izan zen, como, wow! Eta hor bezan bihot, hasiera baten,
kastina inauen, kastina edo probia inzustien ez, aurkezlia aukeratzeko eta ez nintzen ni zen aukeratua, hori bezan diot. Baina, gero ez dakit zer gertatuko zen, aukeratu zabienak igual ez ezan zauen, edo ez dakit, eta orduen niri eskaini zuztien, eta geroztik nik dakidala, posik dauz nirekin, espero lan neizetia, eta guztetia nik itxen duten lana, zenik egisa dabe aurrekin eskarmentu ondisa daukot bebaiz, egunero... Ikusten da, egiten duzunean eta zein daga, ze poza, ze gogoak jartzen dituzu. Bai, egia da beste modu batera afrontatzen duzu, nire bertatik pasauna zenez, badakit zer sentitzen da bien, badakit zer gure da bien demostrau, badakit zer dan lortu gure da biena, eta orduan, saiatzen naz, empatia hori erakusten, eta saiatzen bebai euren alderik politxena ateratzen, eta hori, gero umiekin asko ibilizan nazenez, ludoteka baten itxen dotelako lan, eta udalekutako koordinatzaile moruan bebai egunerokotasunien. Bai, eta orduan umiekin badauket eskarmentua nola baitxez, eta orduan eurekin konektatzia nahiko errezaitxejat, eta hori ben ikusteot kamaran igartzen dela. Udalekutan nun? Atxabaltan. Osa, ibili izenaz, oin atxabaltan, ibili izenaz Zukarrietako udalekutan, egonaz La Arboledako udalekutan, egonaz Aspazekin egon izenaz bebai udalekutan, bai, egon izenaz Diabetikoen udaleku batzutan bebai, osa, egonaz, beti, osa, ezaten dutena, 1000 saltzatan sartuta, eta hori, ontseia gixadoen da lorte batzuk ja, atxabaltan aterrizau nauen, eta orduen, oia atxabaltan nabil mugitzen gehixen bat. Baina, nikantarikin gauza bat galdetu nahi dizu. Aurrera? Egun batean, zenbat saio grabatzen dituzu? Normalena, esango nauk izaten dela egun batean 4 saio grabatzia, igual 5. Azken grabaketak ingen itxun Gasteizen oin dela hilebetetxo batzuk. Bai. Izango da ikusgai? Ja, ustot interneten dauela, Gasteizeko hauek goienan ez dituzte botatzen. Zeitzen da elkarlanian alea aldizkariakin, eta ustot interneten dauzela baina hori grabo gauen Gasteizekoak, eta horrek baino lehenago grabo genitxun hementxe Lazkaon eta... Lazkaokoa ikusi nu Goierri. Hori da, Goierri telebistan horrek bai. Eta Beasaingua. Hori da. Eta adibidez, Gasteizen grabautako honetan, grabau bierri zen genitxun 14 programa biegunetan. Osa, asko, izugarrizko palizoia izeten da, 100 hori 7 programa egun bakoitzien, eta oso neketxua zan. Gainera Gasteizen euki gauen handikapa, programa bat txarto grabau zala, errepikatu bierri zen gauen programa osua. Eta bai hori zen, kriston palizoia, Gero egisa da, niri azkar pasatzen jatze, ondo pasatzen nahi, azkenean musikiakin nau, dantza, musika, holtza gainean, umiekin, disfruta bitxen duten zozer danez, azkar pasatzen jat, egisa da gero eltzen azo etxera gauien, eta esaten dut, tierra trágame, eta botaten azoera, eta ez dauket goguak ezetako. Baina, bai, ez dakit nik asko eskertzen dut olako lan bat inalizeteko aukeria eukitxiaz, esaten dut, jende askok ez dauka aukera hori, eta, bintzat, eskertuta sentitzen az. Eta nolakoa da, holtza gainean, umeekin egiten duzu, abelman hori, eta... Danetarik dauela esango neuke, azkenian, ulertu bio, umiengan, holtza batek zelako presioa egiten dauen. Urduri gotzen die, eta ja, galderak eta, euren emanaldi sekta gero galderatxo batzuk itxen dut ziet, edo jolastxoren bat planteatzen dut. Eta, klaro, askotan egoten die super urduri, eta, klaro, eukibida kontutan, programa bakoitzak denbora bat iraun behar dagoela, gutxi gora bera, ordu erdiko iraupen eukibidau programa bakoitzak. Eta, klaro, pasatzen da, askotan zabitzela umie itxen galderak, eta esaten zuen goza bakarra da, bai, ez. Eta da, como, biedot, eta orduan, hor, egisa da biozula eukitzia baliabide batzuk ez saiatzeko apur bat rasketan, edo ez dakizer, ze, klaro, bestela da zauz denbora dana, eta zer, eta ondo gonzarie, bai. Eta errepikatzeko moduan, bai. Kanta berdinakin, bai. Eta orduan da, hori da, eukibiozu baliabideak eta sormen apurtxo bat, saiatzeko konversazio hori nola bideratzen, eta eurei bebai
luzitzeko momentutxo bat eskaintzeko, eta publikoakin barre itxeko momentutxoak sortzeko. Horregatik, esan nahi dut kontu honekin, umeekin, hori gertatzea guztiz ulertzekoa da, baina helduekin ez mesedez. Bitu, hori bada askotan planteatu duten gauza bat, ume asko igotzen die eta gurasoak hor dauz publikoan eta ez dakiz zer, eta askotan umiek esaten daude, gurasoek esan duzkuen, ensaio bioguela gehiago edo, ez duela itxen oso ondo, eta orduan nik askotan, holtza gainetik esate dut, bueno, orduan igual urrengoan gurasuak igo bizari ona, eta helduokin biozue, erresa da horre xerlekuko erosotasunetik esatia, oso ondo edo oso txarto, igo zutain, probau. Ne, askotan esaten ostean, Eugenia beste zeniaga bertsioak egiten ditut, bideoklipekin bertsio bakoitzak, eta aldatu, edo elkarrezketekin, edo zinema munduakin, edo esaten die. Erreza ez da, eta ni, errezuk. Ez que guztiz? Eizuk eta izan erreza da nala ez. Eta hau guztot, lotzen dala lehen esan duten egin ez, arte mundua eta nidana, relazionatzen da, esforturik gabeko zozer bezala. Ala. Bai. Guazen galdera, ogoko getaka, eta ez zaitut akatuko gehiago. Venga, ba. Zer musika entzuten duzu. Gehien entzuten duten musika, esango nuke pop musika dela, pop komertziala, egia da txikitatik konekto dutela musika horrekin, eta adibidez aurrek urtean nire artista entzunena, Olaia Inciarte izan zen, eukin hauen izugarrizko obsesinua berakin, deskubriru nauen aurrek urteko apirilean lagun bati esker, eta geroztik izan zen, bere diska entzun, izugarrizko matxakian honatzen. Zaletasunak, egunean zehar geldituko zaizun denbora mugatu eta lago horretan guztako dituzu gauzak edukiko dituzu. Egia da, guztauko jatena baino denbora gutxi hau dauketela, hori esan biot. Baina, nire zaletasuna, adibidez, asko, zaletasuna eta egin biharra aldi berian. Txakurra dauket eta txakurrakin pasiatzen jutia izugarri gustatzen jat. Hori azkenean da txakurrakin ebe bai, hor sortzen dozu binkulo hori eta gustatzen jat txakurrakin jutia, asko gustatzen jat patinatzen jutia, hankako patinekin, gustatzen jat izugarri. Batez be, eguraldi hona itxen badau eta musikiakin eta, da nietako revitalizantia izango bazan bezala. Zaletasunetan be bai, ez dakit, eske gauza asko, gustatzen jat, hori zerixiak ikustia eta lan, ez dakit, ontsa bertan, harrapau norzua por bat, ez dakit ala zer antzun. Zango nuke gauza asko, baina hori, fronten izian jolaztia lagunekin geratzia, itxia bidaiak adibidez eukidu maiatz bat, maiatza izan da guretako, azte bururoz orko ben zozer. Eta, baina ez dakit, gauza mordo bat, egisa da, lehen esan dutena, nik normalien baietza daukot beti aurretik, en plan, venga, gurozu lehen ez dakiz zer, guazen itera. Guazen itxera, venga, ingo surf ikastaro bat, venga, guazen, jungo gara una cata de vinos, esango baietz, eta gero ikusten bot, que no me gusta el vino, pues no beberé vino, baina guazen itera gauzak ez, azkenien hortarako dauden boria, eta bestela, etxien aspertuta egotia, nire geldi egotia, sufritu itxen dut. Grabak eta eixi hauetek komentatu dugu, ez dakikula, ez etzik eixaeten, ni alakoan nahi, Eugeni, egingo duzu hau, Eugeni, etorri honera, noski Eugeni hau, juten ez, horrega, eta esaten dut, nun zagutu nahi zen. Baina egiten da, osea. Eta gero egiten da, baina, klar, nik bete esaten dut, ze preziotan, ez? Ze preziotan, ze koste dauko horrek gugan askotan, ze... Animikoki. Hori da, animikoki, eta igual askotan gure gain hartzen duela bai, ardura gehiegi, ez? Eta kompromiso gehiegi,
Ze, igual ezin do, eta bai, eta eske guztiz identifikatzen esan duzun horrekin. Ingozu ez dakiz zer, bai, animatzen zara hilabete bat itxera lan ez dakinun, bai, kompatiblia da ez dakiz zer, antolatuko zu hau, ingozu ez dakiz zer, eta danei bai, eta heltzen da puntu bat daukotuna gauza mordo bat itxeko, eta, klaro, buruak momentu baten esaten dau, onarte edo esplotau inbiozu. Eta, bai, bada nire aulgune batzuk esan duzu moduan, Eskerrak gogoratu nahi zen, ze bide honetan gauza bat esan duzu, baiara bat kantari saioakin lotuta. Eta lehen asko egin da. Kantari sortzea eta egitea eta saio moduen egitea izan da komunikabide talde batak egin duen gauzarik onenetariko bat esan nahi dut zergatik nitzikian entzenean eta bez egin kantu. Ke bai! Ona bidean egonaz egin kantuna pentsatzen. Eta egin kantuni asko gustatzen zela eguneko ikusten nabe nire alia laguna dakai betezu klubeko bazkidea izana betezu jaiaga june izana Bilbon Doña Casilda Bajea Europa kantari lotzen dut egin kantu egin nola bat. Bai, badauka lan kutsu bat, nahiko antzekua. Esango nuke baietz, azkenien da hori umientzako eta umiekin dako programa bat, azkenien umiak die protagonistak eta horren kontsumitzaile handixenak umiak izaten die, umiek eta euren familixak. Eta egin kantuk bazauken hori, nik esan zutena, justo ona bidean, egin kantuna akordatzen egonaz, zan programa bat nik bai disfrutatzen hauena mordo bat. Eta bai nire bai zuk esan dakoa, betizu jaialdixen egonda, egin kantun finalista eta irabazliak izan dakoen kontzertua, horrekin egon nintzen obsesionauta. Bai, gainera, zauen mutil bat, abesten zauena super ondo guztetan jaten mordo bat, eta ez dut gogoratzen bere izena, eta bilatzen dozu YouTubeen eta ez dauz isa bidixuak, dauz oso gutxi. Eta da, como, nun aldot ikusi hau, Eta nire esabetuta nago, ze lehen nadegan, bazeuen lehen? Saioak oso honekin dut dituzte. Betu, nik bilatu izen dutenetan ja ez da egon, eta da, eske gustatzen gaten, eta bitu gero, betu, ikusi zela dan bizitza niri, bai, gogoratzen dutela oso ondo, neskatila batek kantetan zauela kantu bat lan motxilatxo batekin eta, bai, eta lan bikoletatxokin eta, urtiak berandu hau, Izarra kalean programan, berakin koinzidiru nauen, eta lan berbetan, egin kantu guztetan jaten mordo bat, ez dakizer, gogoratzen dut superondo neskatila batek abesten zauela, eta zaten duzta, hau da neskatila, erakustu duzta arraskixat, eta ni, bai hori! Eta zaten duzta, ninaz, eta ni, uau! Zaulako kasualidadiak. Gure harina, zergaga ipoletak pasarritugune, gure lokaleko lehiotik garaiko bete show programa dana. Bete show! Jende asko ez da gogoratzen. Eta nik daukot, bete taldean diska hori eta osokien esaidazu, zuzenean, aire dabil, kantu honek danak eta zaten dozu, diek kriston kantak. Zuze, untxa. Bai, eta gero esaidazu zaukola koreografixia untxesto goratzen ezan lako zezen esaidazu, olako lekasuan ezan goratzen baina bai. Eta bai izan da garai bat, markau dauena, nik esango nuke niradinekuak zuzen untxa mundu danak ezagutzen dauen kantu bat dala. Bueno, igual danek ez, baina askok bai. Eta hori, eta betizu klubeko kide izetia, eta hori, eta Zurine Hidalgurten zala hortik, eta bete taldian kontzertua, nik junitzen ikustera kontzertua, erosin noen kamiseta, erosin noen DVD-an dion etxien dauket, diska etxien dauket. Nik dauka DVD-a. Eske... Nik ez dauka. Nik hori, erosin noen kontzertua ikustera jungitzen nian kamiseta eta DVD-a. Bueno, nik ez, nire gurasoek, zen nik gara jortan enaukan dirua. Bai, bukatzeko, ez zukenuko demoa. Lasai.
kezkak bizikaren mundu magabila honetan zukakak izaten bezala kezkak eta egon ezinak edukiko dituzu adibidez. Vale. Beira, justo igual ointxe bertan, lehen esan dutena, ez? Aldaketarako, ez? Ahotsa ematen dutzen momentuen erabili ahots hori aldaketa bat inalizateko eta justo Benidorm Festeko alfombra laranjan Maria Pelaek esan zauen esaldi bat eta iruditu jaten, wow, zelako indarra daukon esaldi horrek ez? Si te van a oír, di algo. Ez? Eta iruditzat oso importantia esaldi horrek atzien daukon dana, ez? Esan gure dauen dana. Eta Atxabaltan justo, Atxabalta arro ditzen den talde baten, elkarte bat osatu gauen, LGTBIAQ+, kolektiboantzat bizigarri xaua dan herri bat eratze aldera, eta oin egisa da, hortara enfokauta bebai nire energian parte handi bat juten dela, baina uste dotelako herrixak biher dauela, zebai, geroz eta onartu hau dau, eta geroz eta tolerantzia handi xaua dau, eta hori ideia horredanak oso zabalik daz, baina gero realidadien Atxabaltan behintzat ez da ezer aldatu urtietan, oza, bai, egongo die marikoiak, egongo die boierak, eta egongo die gurosun dana. Baina gero egisa da realidadia egunerokotasunekua ez dela aldatu, eta orduan, badauela aldaketarako biharra, inbier dala, eta ez dala bakarrik kolektibokoak dien pertsonen borroka baizik, eta herri dana implikau biher dala, eta danon esku dauela aldaketa bat emunalizetia, eta danok daukouela parte hartzeko biher hori edo, ez, bete behar hori, gure badou herrisa benetan aldatzia, eta danondako bizigarrisa izetia. Eta azkenean hori da bebai, nik esango nuke borroka askokin pasatzen dana, ez? Azkenean borroka hori hasten daudienek bakarrik itxen badaue borroka, igual bai emongo di aldaketak baina geixo tardauko dau. Guazen saiatzera kontzientzia hori zabaltzen, guazen saiatzera herrisa impliketan, guazen saiatzera igual horren gertukoa ez daukien pertsonei bebai entzutera, berrurak zer pentsatzen daubien, igual ze puntutan egon aldan elkartze puntu bat, zetanok gauzadanetan guztiz berdin pentsatzea oso desberdina da. Baina, igual zuk eta nik, zuk pentsatzen duzu A, B eta C, eta nik pentsatzen dut A, B eta F, A hori komunien daukou. Guazen A horretan igual elkarrekin lan itxera, ez da? Ez dauku zertan danien ados egon, oso zaila da. Baina, guazen gure energiak fokalizatzera, guazen elkarlan hori sustatzera, guazen elkarrentzutera, guazen hori sinistera, ez? Aldaketa hori posible dela, eta gure esku dauela aldaketa hori. Gure esku dago. Eta honekin lotuta bai politikak badu zegoen, baina nire ustez ez guk uste dugu hainbeste zergatik ekimena norbeatik hasi behar da. Lehenengo norbeatik eta gero kolektibotik, baina zu ezin dezu ekimen bai sustatzen hasi kolektibo edo politika ikuspuntu batetik abiatu. Guztiz. Bai, eta egia da, azkenean olako aldaketa gure dienean politika bai ala bai sartzen dela, ez? Osa, olako eraldaketak politikan eragina daukie, eta politika horren babesa jasotzia bebai ezinbestekoa da. Ze pasatzen da, ez dela, sortzen dugu lege bat, eta lege horrekin dan aldatzen da, hori ez da holan, ez da insamurra. Osa, gizartiak ulertu inbiar da, gizartiai heldu inbiar jako zein dan mezu hori, ez? Eta zer dan, adibidez, translege translegia onartu zanien eta izugarrizko bulo pila bat zabaldu ziren, ez? Horren inguruan, eta hor ikusten dana da, askotan informazio falta dauela, eta jendiai jakola eskura jartzen informazio hori, eta orduan, klaro, nik irakurtzen dut notizia bat, esaten dagoela XXX, edo zein gauza, eta orduan ja, zabaltzen da hori, eta horrek izugarrizko kaltia inaldau, eta orduan, zuk esan dozuna, ez?
individualtasun hortatik hasitxa. Hori Guazen da. hori zabaltzera, ez? Eta da guk Atxabaltarro ontatik, elkartentatik hori da lortu gure izen duena, ez? Guk Atxabaltarro sortu gauen, inkietude hori zaukoen pertsona batzun artean, ja kolektibo bat osatu gauen, eta hortik ontxe guru, herrira zabaltzen joan, eta herrira zabaltze hortan, herriko beste entidade batzukin elkarlanien hasi gitzen, Atxabaltako udalakin, Atxabaltako komertzioekin bebai, Atxabaltako beste eragile batzukin bebai, azkenian, hor, elkarlan hortan bebai, saretze bat ematen hasten dalako, eta aldaketak eremu desberdinetan, eta adibidez hor oso berezisa pentsatagat, oindala bihazte, maiatzak 19 justo maiatzak 17 izala LGTBIQ+ kolektiboan kontrako fobian aurkako eguna, kontzeptu horrela purat naskorra, ez? Baina, 17 egun hori izan zanez, 19 justo Atxabaltako futbol taldiak udak partidua eukon, eta eurekin elkarlana hasi gauen hori baino lehen hau ez, guazen partidu hau bizibilizaziorako erabiltzera, ez? Guazen ikustera eta erakustera sustagarrixak diela, eta elkar bizialdien bi kontzeptu diela, ez? Futbola eta igual kolektiboko parte izetiaz, askotan hori, egisa da futbolak badaukola eta kirolak orokorrien bebai, baina batez de futbolak badaukola, ez? Eremu oso maskulinizatu hori, maskulinidade hegemoniko batekin, eta oso fragila dan, oso euskorra dan maskulinidade batekin. Baina, bueno, dana ez da holan, eta dana ez da beltza eta txurixa, gris asko da, eta aldakorrak dien gauzak da, guazen aldaketa hori sustatzera, askotan errexena dezatia da, honekin lan itxiago izen ezkero, akabo. Ez, venga, guazen saiatzera, eta igual pauso txikinak emongo di, baina guk ja, Atxabaltan aurrekoan nintzen partido hortan, jokalari danek eukien kaltzetinetan, kolektiboan banderia, bada aurrera poso bat, simbolo txiki bat da, bai. Baina, bueno, ja, hasiera baten mundotza elkarlan honi, hausnarketa honi bebai, eta guk argi dauko ez garela hor geratuko. Guk aurrera jarraitzuko guela, eta lana itzen jarraitzu gure duela eurekin, uste duelako eurak herrixan daukien indarra baliatu bihar dela, eta eurak kontziente izan bihar diela, eurak daukien indarraz aldaketa bat eragiteko. Eta orduan, ez dakit, igual trestontxa pasartu dotoen bat pati, baina bai, ez dakit. Hori, esango nuke ontxe bertan holan, eta gero nire kezka pertsonalak eta hor dauz, azken aldixen, autoestimuakin bastante flojito ibilinaz. Egia da ontxe buelta ematen nabiela, baina bolada neko kaskarra pasau dut. Terapietara juntzara, edo zueta buruz. Ez toteuki aukera terapiara juteko, segisa da, esan zuten bezala, denbora oso gutxik nibilinaz, egia da, eta nahi dut psikologora juten hasiz, ze badakit ondo ingo duztela, eta, bueno, hor nabil, aber tartia topatzen duten bebai. Hori hauaga pauso bada eta galanta. Psikologoa joan nahi izatea bakak. Zegoetu, aizkoetak pentsatzen da psikologoa jutea tabu badala. Eta nik uste mundu mailako bezala guztiak, ez eta superondo egon, astean behin elizaigukela gaizki etokiko psikologoa jutea, ez eta joan eta ezilikego. Baina biztalaria osoak egin beharko duke zebala. Bai, guztiz ados. Azkenean horrek baliabideak ematen duzku bebai ez, gure autoirudisa lantzeko, ezagutzeko gure burua gehiago, eta hori askotan ikusteko ez, ez nau ondo, nigan zentrau ginaz eta nigan inbiot lan, ez? Hainbeste nik bebai, eta hor badauko teknikakatz bat, ni askonaz ematekoa eta eman itxendot, eta eskaini eta bestiei saiatu gauzak errazten, baina hor askotan albo batera izten dut nire burua, ez? Eta bada garrantzitsua hortan belan itxia eta automaitasun hori nolabait bideratzea. Bueno, bani, zabe zainuko ez, baina mila milioi esker denbora upabiltzea gatek
gehiago ezagutzeko aukera eduki dugu. Bai, eskerrik asko zuri, olako gauzak itiagatik eta ahotsa emutiagatik pertsona desberdinei eta pentsakera desberdinei be bai. Eta bueno, hori, hementxe ja ezagutu gara eta bendik aurrera. Bidaliko diago, musuetako ugaiko zirei. Claro, baietz. Agur! Agur!